Izuntza hondartzako erabiltzaile kopurua bikoiztu eginda aurten. Lekitarrentzako aparkaleku zerbitzuak 2300 erabiltzaile izan zituen. Asteburuan nazioarteko eskupilota, ondare jardunaldiak eta perretxiko jardunaldiak. Erreportajea, Liriako herriak oparitutako karakola, konponduta. Asteburuan, temperaturak jaitsi eta eguraldian nabarmen okertuko da. Aurtengo uda eguzkitsua izan da, eta ondorioz asko izan dira izuntza hondartzara joan direnak. Guztira 166.000 erabiltzaile egon dira uda guztian zehar. Aipagarria da 2017ko datuekin alderatuz, aurten erabiltzaile kopurua ia bikoiztu egin dela. Gainera hondartzetako dutxen ur kontsumoak bera egin du berriz ere aurten. 2017an erabiltzaileko ia 13 litro erabiltzen ziren. Aurten berriz 7,7 litro besterik ez. Hau da, erabiltzaile bakoitzak erabilitako uraren 140 aurreztu da. Denboraldi honetan egin dira 317 inkesta izuntza hondartzan jakitzeko zein jan erabiltzaileen iritzia. Eta egia esan balorazio oso positibo izan da. Bataz besteko puntuazio emon da bena 8,5koa izan da. Eta inkesten arabera ikusten dana da oso ondo balorata dagoena dela dagoen segurtasuna izuntza hondartzan eta baitxabe ekipamentua. Kontutan eukitza daukaguzala pasarelak punta batetik bestera hondartzakuak eta baitxabe bai alde bizetatik dagoela sarreri. Orduan irisgarritasunen aldetik oso lagungarria da. Gero, aitxatutekotan zeo zer gabeziren bat edo zeo zer hobetzekotan, gitxi batzuk esan da bena izan da komun gehiago ipinial izango zirela. Herritarrentzat araututako aparkaleku zerbitzuak 2306 erabiltzaile izan ditu aurten. Hauen barne, 2017an, zerbitzu honen baimena lortu zutenen 186ak errepikatu egin du oraingoan ere. Eta aurten 766 baimen berri banatu dira. Zerbitzuak aurreko urtean izan zuen arrakasta ikusita, aurten auzo gehiago prestatu dira. Gune hauetan sortu diren 132 aparkalekuekin, guztira Lekiton 370 inguru daude. Udan zehar, aparkaleku arautuen okupazioari egin zaion jarraipenaren arabera, Agirre Solarte, Zumatzeta eta San Antolin guneetan okupazio altua izan da. Eta hurrengo urtera begira izan daiteke aparkaleku kopurua handitzea. Aldiz, Aldamiz Etxebarria eta Letraukuako gune sortu berrietan aparkatzeko arazorik ez da egon, eta orduaren arabera lekua bilatzea erraza izan da. Aurtengo gabezia edota behar ezberdina kontuan izango dira 2019ko zerbitzuan. Gogoratu gainera, aurten atera diren txartelak hurrengo 2019ko udaldirako ere balioko duela. Beraz, aurten txartela atera duten herritarrek ez dute inolako izapidetzarik egin beharko aparkaleku zerbitzu berezi hau erabiltzeko 2019an. Asteburuan kultur eta kirol jarduerak non nahi izango ditugu. Bihar bertan iluntzeko 7etatik aurrera, nazioarteko eskupilota txapelketaren finalerdiak izango ditugu trinketean. Euskal selekzioko pilotariak Mexikar eta Kubatarren aurka jokatuko dute. Final handia zapatuan ospatuko da arratsaldeko 6etan. Eta bihar, emakumeen emaria erdigunetzat duten ondare jardunaldien ekintzak izango ditugu. Iluntzeko 7etan, ikusgarri zineman, Ezkutuko amandreak 20. mendeko emakumea Lekiton dokumentala emango da. Zapatuan berriz, eguerdiko 12etan, Azkue aretoan, 16 eta 17. mendetako Freila eta Serorei buruzko hitzaldia egingo da, eta arratsaldeko 6etan, Lekitoko eguzki dantzaren ingurukoa. Bestalde Aikitia Txiki Kultur Elkarteak antolatutako 27. perretxiko jardunaldiak izango ditugu asteburuan. Zapaturarte perretxikoen argazki erakusketa izango dugu Barandiaran aretoan. Eta Domekan perretxikoen dastaketa eta erakusketa Uribarren Nabaroa egoitzan. Siguiente, por favor.
Necesitas perfeccionar tu técnica de clásico, pero de momento es suficiente. Sugiero un periodo de prueba de 8 semanas. Girl. Larak 15 urte ditu eta dantzaria izan nahi du. Ospe handiko balet eskola batean sartzea lortuko du, baina gainontzeko neskek baino lan gehiago egin beharko du. Izan ere, Lara gizonezko gorputz batekin jaio zen. ¡Clara! ¡Para! Estás en una de las mejores academias de baile. Tienes doctores tratándote. Todo va bien. ¿Eh? Todo va bien. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur ere eguzkitsu egonda, baina tarteka behe-hodeiak agertu dira. Gauean lainotzera egingo du. Egunaren hasieran hotz egin du, baina temperatura maksimoa gradu pare bat igo eta 20 gradu zentigradu ingurukoak izan dira. Barikuan egunak aurrera eginala, eguraldiak kaskarrera egingo du. Goizean zerua hodeitsu geratuko da. Arratsaldean haizeak iparraldera egin eta hodeiak ugaritu egingo dira eta euria hasiko du. Temperatura ere jaisten hasiko da. Zapatuan negu beteko giroa izango dugu. Zaparradak sarri eta mardul botako ditu eta baliteke trumoitsuak izatea txingorrarekin batera. Temperatura asko jaitsiko da. Elurkota 1000 metrotik bera jaitsiko da eta ipar-mendebaldeko haizea zakartu egingo da. Domekan eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Zaparrada trumoitsuak non nahi izango ditugu eta txingorra ere jauzi daiteke. Iparraldeko haizeak zakar jarraituko du eta ondorioz temperaturek ere bera egingo dute elur mailarekin batera, 700 metrotan kokatuz. Astelenean euri zaparradekin eta haize zakarrarekin jarraituko dugu. Halere, elur maila 800etik 1000 metrotara igoko da. Ekainaren 2an, Liriako helduen hezkuntzako Slow eskolako ikasleak etorri ziren Lekitora. Valentziatik egindako bidaian gainera, opari berezi bat ekarri zuten. Material birziklatuekin egindako karakol bat egin zuten ikasleek, eta hau, Santa Katalina pasealekuan jarri zen. Zaindu dezagun itsasoa, garrantzitsua data, lelopean egindako eskultura hau ordea. Uztailaren 25ean apurtuta agertu zen, eta egoera oso kaltetuan. Hau ikusita, lekitar batek barraskiloa konpontzeko pres egoela jakinarazi zion udalari. Neu Facebooken idatzi neban, pres nagoela, neu konpontzeko karakola, eta bueno, holantxek izan zen. Da gero jun izan udaletxera, da ikusi nebanien, neban pentsako horren beste apurtuta eguani, baina bueno, erune ban, da, pare bat egun izan zirin, haiku lan pila bat, baina, atzanin gustora, ez? Alex oso pozik agertu da egindako lanarekin eta herrietako ondarea eta artea babestea oso garrantzitsua dela azpimarratzen du. Ni sentitzena oso ondo, pentsatote Lekitxon dakaun ondarik eta hone gauzak eta holan jentit onaniko eskultura bat eta horre gauza zainoen bideo zelat. Orain, karakola itxasargian kokatuta egongo da eta ikusi daitekeen bezala, konponketaren emaitza ezin hobea izan da. Eskerrik asko, Alex.